Garren blokari ekingo diogu orain, gazteak ikusentzunezkoen testu inguru berrian, deitu diogu bloke honi. Eta horretarako bi izlari gonbidatu ditugu, Anthony Brown. Anthony Brownek ezin izan du ona etorri, baina bueno, streaming bidez konektatuko dugu berarekin orain. Eta gero Inbil Marini Borgek emango digu bloke honen bigarren pasarte. Orduan Anthonyrekin hasiko gara. Anthony Brown ekoizle exekutiboa da. Bai, vale, aurkeztuko dut eta oraintxe konektatuko dugu berarekin. Anthony Brown ekoizle exekutiboa da Eskoziako BBC-en edukien multimedia kudeaketan. Komunikazio digitalean dago espezializatuta eta azken urteetan koordinatu dituen ikusentzunezko proiektu denetan bere egiteko nagusia izan da sare sozialen erabileraren estrategia diseinatzea. Besteak beste, BBC The Social proiektuaren ekoizle exekutiboa da Anthony. Hi, Anthony. Entzuten duzta? Hi. Bueno, bera da Anthony, orduan BBC The Social proiektua aurkeztuko digu gaur Anthonyk. BBC-tik, so Anthony, the world is yours. Okay? Hello. Hi. Kaixo. Sorry I couldn't be there today. Sentitzen dut zuekin ez zin egon izatea. Segurunik asko seguraldi hobia daukazue. So I'm going to talk today about BBC The Social. BBC The Social-i buruz hitz egingo dizuet eta Eskozian zer egin dugun ikusentzule gazteak erakartzeko. And I will start that by showing you a little clip of content that young people have made. And this is content that young people have made with the help of the BBC. We're not a user-generated content project. Orain, we are a project that helps facilitate young people making content and trying ditugu, to make the best possible version of what they want to say. One of the things we discuss is about how in a YouTube age do the BBC or broadcasters really need to be involved in that discussion. But eta what we've found is that there's very much a place for the broadcaster to play in facilitating that and to help these young people the skills such as storytelling, improving the level and quality of the content so they can reach a wide possible audience. So I'm just going to move over to my presentation. Eta orain nire aurkezpenera pasako naiz. And here is the intro slide that's been made with the young people. Hemen daukagu. No. My name is Surya. I just got London. Siriako naiz, bi urte damazkit Eskozien bizitzen. Sentitzen dugu baino bideoen soinua ez da oso ona eta orduan izlaria bakarrik itzuliko dugu eta aldegula azpitituluak ere bai. Transa naiz eta harro nago. Need to be like in a skirt with no underwear. Ramadan is over, which means I don't have to fast anymore. So hopefully that gives you a taste of some of the content that we make on BBC The Social. BBC The Social. And we cover a range of subjects from lifestyle, music, comedy, issue-based, gaming, these are product strands that have come with working with young people. So The Social came about, we started working on The Social about 3 years ago. I joined BBC Scotland at a time that the Scottish
Scotland was going through an independence referendum. As you may know, Scotland lost that independent referendum, or I should say the Scottish population voted against independence from the United Kingdom by a very narrow majority. And the stats showed that young people were very pro-independence. Gazte jendea, gehien bat, independentziaren aldekoa zen, eta orduan, oso jarrera kritikoa erakutsi zuten BBC-ren aurka, ze iruditzen zitzaien BBC eta agintariek, eliteek, zer izan nahi izan zutela, eragina izan zutela referenduma porrot egiteko. Eta orduz geroztik, gauza askoin genituen hori ala ez dela erakusteko, baina percepzioa gazteen aldetik hori izan. As we know, younger audiences are moving away from linear traditional broadcasters anyway. Gazteak, oiko, irrati telebista, kompainietatik, alderatzen, aldentzen ari dira. Eta orain, oso garrantzitsua da jende gazteak zer nahi duen argi edukitzea eta sare sozialak ere erabiltzea. BBC gazteen arteko eragina galtzen ari da eta orduan, unai dugu berriro BBC garrantzitsua izatea eta horretarako gazte jendei sortzen dugun edukia parte hartzeko aukera ematen diegu. Bestalde, Eskoziako gazteek BBC kritikatzeko beste arrazoi bat zan, azentu erregionalak eta there wasn't very many Scottish accents there. Ba, etzutela, hau da, BBC-en etzirala Eskoziako azento askorik agertzen, eta orduan ez zuten konexiorik sentitzen Erresuma Batu osoko BBC-rekin, ezta? Era berean, komunitate batzuk ez zeukaten lekurik, BBC-en, LGBT komunitatea, etorkineak eta bar ez ziren errepresentatuak sentitzen. Eta horregatik erabaki genuen eduki benetakotasuna zeukan edukia sortzea gure plataformetarako, gure edukiak sare sozialetarako egokituta pentsatzen ziren. Eta hasieratik eduki sare sozialak kontuan hartzen zituzten edukiak garatzea erabaki genuen. Eta horrela plataforma bezala telebista ezik telefono mugikorrak ere erabiltzen direla kontuan izan dugu. Baina kontuan izan da, telefono mugikorra ez dela telebista baten berdina. Eta, bueno, era berean, sare sozialetan erabiltzen den hizkera, materiala diferentea da. Bestalde, BBC lan egiteko leku apartekoa da, oso leku ona da, jende asko etortzen zaigu, eta horrek aukera ematen dio jendeari ideia berriekin, talentu berriekin etortzeko gure gana, eta YouTube bidez eta Facebook bidez jendea sortzen ari da gauzak, eta orduan gu sortzaile berriekin harremanetan jarri nahi genuen kontuan izateko sortzen diren eduki berriak. Orduan adibidez galdetzen diegu zer nahi duten erakusteak BBC-k, zer ez luketen nahiko BBC eskolanen, eta so we wanted to try and create a relevance so that we could play a significant role in this changing media landscape. Aldatzen ari den edabideen mundu honetan eragina izatea dugu helburutzat. Bestalde, barruan, enpresaren barruan ikusten da edo jendeak uste du zaila dela gazte jendearen gana iristea, ezta? Because what that means is we're putting the onus and the problem onto the young people. Eta
Hala ere guk berformulatu nahi genuen hau ze. Horrela esan da, ematen du errua gazteena dala. Eta esango bagenuke bezala gu, dena egiten ari gara, baina oso zaila da zuekin harremanetan jartzea da zuen gana iristea, ez da? Orduan guk erabaki ginen, ez ez, hasi behar genuela, ba, gazteak dauden lekutara eramaten historioak eta ikustea zein interes daukaten eta haien interesen arabera erantzuna ematea. Horretarako Erresuma Batueko ikusentzuleekin lan dugu eta elkarrizketa zabal bat izan dugu mundu osoko ikusentzuleekin. Ikusteko nola lantzen duten gazte jendeekin edapena, ez da? Tweak to the terminology, but we make content with our audience and we really feel that that iruditzen zaigu gure ikusentzuleekin batera edukia lantzea funtsezkoa izan dela, aldaketa hau haientzako beharan haiekin batera lan egitea oso garrantzitsua izan dela gure baliabideak garatzeko, ezta? Eta horrela beste maila batera iritsi gera eta aukera izan dugu ikusentzule multzo zabalagoa izatea. So the social, we publish two new pieces of content every day. We honetan, are entirely delivered on bi, social media, which is a first for BBC, because ditugu, normally egunero, be, all of our social media would be connected to a linear, either on television or radio. Daude, we bideo, try audio, and make sure that the barrier to entry is very low. So we offer outlets for audio, for photography, for words and animation. But as we know, video is a huge driver of social media traffic, so we predominantly produce video. And what we find is that Facebook has been our biggest platform today, by far. We are looking to develop our YouTube further, but Facebook is by far gure YouTubeko kanal bat sortzen ari gera. Eta 2015-eko abenduan hasi ginen talde txiki batekin, gazte jendearekin hasi ginen lanean. Eta aurkezpena baino bederatzi hilabete lehenago gure denbora librean lagun batzuekin hasi ginen proiektu honetan pentsatzen, ezta? Ez genuen gure arduradunei eraman, ez gure proiektu ez genien haiei eraman nahi besterik gabe, baizik horrela lan egin genuen. Piloto bat prestatu genuen gazte jende batekin, 50 gazteekin, eta hau dena gure denbora librean egin genuen, ez genuen diru laguntzarik behar, baizik gazte jendearekin hitz egitea zan egin behar genuena, ez da? Halako forum batzuk egin genituen, 80 material zabaldu genituen, edo pieza zabaldu genituen gazte jendearen artean, eta horren bidez, nahi genuen ikusi nola irudikatu edo representatu genitzazke gazteak modu sinezgarri batean, genekilako bestela gazte jendearen gana ez ginela iritsiko, eta pilotoa zabaldu genuen, eta gero arduradunei eraman genien, eta horrela, ba, talde txiki bat osatu zen, diru laguntza, bueno, diru eman ziguten, eta orduz geroztik, 1600 eduki baino gehiago argitaratu ditugu, Eskozia osoko 224 laguntzaile izan ditugu, edo parte hartzaile. Oso nitxo jakin batzuei zuzentzen zaien piezak egiten ditugu, oso gutxi ordaintzen da pieza hauengatik, eta inbertsioaren inbertsio oso txikia eskatzen du honek.
Hauzo garrantzitsua izan da ekarlea, ekarpenak egiten dituzten, hau da, garrantzitsua izan da ekarpenen gatik zerbait ordaintzea, zehorrela jendea jarraitu dezake alor hauetan lan egiten, adibidez, edoztago argazkilariak Instagramen, malau hilabetean zehar ba, lanean jardun dutena eta hortikan pasadira bideoetara eta hortikan bideo luzeagoetara eta telebista saioak egitera eta orain bigarren telesail bat eskatu zaie ba, ekarpenak egite zituzen hoietako batzuez. Is going to be go, to jende guztia, ekarpenak egiten dituzten guztiak ez dira jakina telebista aurkezleak bihurtuko. Eta askotan abisatzen dugu, ba, the socialen parte hartzea laguntzen duela promozio egiteko, baino ez dutela pentsatu behar the social plataforma bat, bere entzako plataforma bat danik, baizik handala tresna bat, jende desberdin askorekin hitz egiteko. Eta ba, egiten diren ekarpenetako batzuk, bai garatzen ditugu gehiago, baino beste batzuk, badira gazte jendearekin konektatzeko ahalmena daukaten pieza batzuk, ezta? Azken hiruhilekoan 6 milioi erabiltzaileetara iritsi gara asteko, 160 milioi ikuspen izan ditugu, eta 8,5 milioi erreakzio komentario eta zabalkunde. Scottish population and we are having the global impact. Eskoziatik haratago eragina izaten ari garela, mundu mailako eragina. Scottish stereotypes of kilts and beautiful forests. Eta adibidez badago telesail bat zeltei buruz eta eskoziari buruz eta yoga bertan gazte bat agertzen da yoga praktikatzen gure de socialeko bideo hoietako batean eta 54 lagunek ikusi dute bideo hau. Barkatu 54 milioi lagunek ikusi dute bideo hau iritsi da ingelesez hitz egiten den herrialde asko eta askotara, Hego Afrikara eta bar eta bar. Eta horrek laguntzen digu Eskozia munduari erakusten ere bai, ezta? Hemen ikusten dugu ze impacto izan dugu, bideo viral asko izan ditugu, batzuek bai, pantailan ikusten ditugu milioi ikusleak izan dituzte. Eta gu nahiko ginukena da gure markarekin Eskozian harremanen bat daukaten ikus entzuleen gana iristea gure bideoak, ez da? So the second spike there, the 31.8 million spike, 31 milioiko punta hori gender politics, genero politikei buruzko bideo bati dagokio. Eta edozein kasutan ere ikusleak ezain beste izan da ere parte hartzea handiagoa da, ez dago lotura zuzenik, ez da? Parte hartzea bak iruzkinak egiten direlako eta bar. Edozein kasutan azpian ikusten dugu nola joera handituz dihoa pixkana-pixkana muturreko kasu horiek kenduta ere. Oso talde txikia daukagu, bi produkzio arduradun eta bi talde. Eta orain dela gutxi hirugarren produkzio taldea sortzea erabaki dugu. Eskozia naiz eta txiki xamarra izan, ba lokalizazio ugari dauzkagu eta nahi dugu ba gure ekipoak ba Eskozia osoko jendearekin lan egin ahal izatea noski. That's myself hemen ni agertzen naiz eta beste bi lagunak Mislun eta Luis hemen gure Royal Television Societyko sarik banaketa batean sari bat eman ziguten ba
berrikuntza digital onenaren saria, ezta? Hemen, zegoen jendea, hogei urteko karrera eta gero sarituak izan ziranak, eta guk sari hau irabazi genuenean, hiru hilabete bakarrik genemazkin txarean. Inor, ordura arte, inorrek etxuen hitz egiten alako proiektuei buruz, utxune handia zegoen, ez da? Jendeak esatezun, ez zegoela gazte jendearekin erlazionatzerik, baina guk hemen erakutsi dugu nola egin dezakegun lan. Eta orduz geroztik, ikerketa batzuk egin ditugu, eta ikusi dugu gazteak, actually reported higher appreciation of BBC as a whole. Ikusten duten gazteek BBC-ri buruzko iritzi hobea daukatela orain, ezta? Its own brand, guretzako, with what we do at BBC, the socials, ez da tresna bat BBC-k egiten duena erakusteko bakarrik, baina nahi genuena zan, gure lanaren bidez, jendeak, gazteek, BBC-ri buruz, orokorrean daukaten ikuspegia aldatzen joateare bai, ezta? Eta orduz geroztik, sari gehiago irabazi ditugu, mundu osoko irrati telebistekin lan egin dugu, ikusteko nola lan egiten dugu batzuk eta besteok. Bidean, hankasartze asko izan ditugu, hasieratik gure eredua nabarmen aldatu dugu, baina etengabe joan gera gazte jendearekiko harremana sendotzen. Hemen Royal Television Society-ko sarian aipatu ziren gauza batzu, gure tresna digital edo programa digital berrikuntza digitalerako sariari zegokionez, hemen esaten da, espero dugula BBC gai izatea daukagun potentziala aintzakotzat hartzeko, gaitasuna izan dezala, hemen hasierako programa batzuk. Ikusten ditugu nola BBC Scotlandek zabaltzen duen edukiaz guztiz bestelako edukiak eta aurpegiak ikusten ditugula hemen, ezta? BBC Scotland kanal espezializatu bat edo pertsonalizatu bat aurkeztuko du hemendik gutxira, eta haiek gurekin arituko dira elkarlan estuan, gure talento hau guztia kanal berri horretan agertu dadin. Nahi dute kanal honetan gazte jendea ordezkapen handiagoa izatea, era berean BBC irurekin lan egiten dugu, products which covers all of the United Kingdom. Erresuma batu osoa osorea iristen da, eta BBC Scotlandetikan irakatsi ikasi dana beste plataforma batzuetara eraman nahi dugu. Orain, esan bezala, programa personalizatuak zabaltzen ari gara, but developing talent from all over the UK. Erresuma batuko talentua zabaltzeko, eta urte hasieran The Social Galesen ere zabalduko dugu, Eskozian daukaguna bezalako arazoak dauzkatelako ez da, eta orduan nahi dugu ikuspegi hau BBC sare osora zabaltzea, eta Irlanda iparraldera ere bai, ze han ere, iruditzen zaie, ez daudela BBC osoan behar beste errepresentatuta, ezta? Era berean, BBC-ko beste atal batzuekin hitz egiten ari gara, World Service-ekin adibidez ikusteko, gure eredua nola aplikatu dezaketen bereke bai, ezta? Eta orduan, gure eredua eskalablea da. Orain oso ondo funtzionatzen ari da. Zergatik, berrondo gaita lau eskoziak gazterekin hitz egin dugulako, ikusteko, nola konektatu dezakegun eskoziako gazte jendearekin.
Baina, adibidez esatea egute, eta ikartuko baldin bazen ituzkete berrogeita mar emakume australiakoak eta hogei lagun berrogeita marrin burukoak torontokoak. If they go through our process, we believe out of the other side comes authentic content, which will connect honetan, with the audience that you are focusing on. Edukia benetakoa izan daitekeela. Hitz egiten degulako hartzaileak izango direnekin, ezta? Eta orain nahi dugu prozesua jarraitu BBC-ko beste atal batzuetan, BBC 3 adibidez. Taken the model as well as being able to create a brand online. Online marka bat sortzeaz gai, gure eredua eta gazteekin daukagun erlazioa aratago eramatea izan dugu eta musika jaialdietara joan izan gera. Hemen adibidez ikusten dugu musika jaialdi batean egon ginen, kamara jarri genituen zenarioan ikusteko gazte jendeak zer gertatzen da, jendeak grabatzen zuen bere mobilioekin, harreman izan genuen ikus entzuleekin, instead of just reporting on the festival. And the festivalari buruz hitz egin ez ezik, festivalarekin hartu emana ere sortu genuen eta horrela autentizidade edo benetakotasun kutsu hori ematen diogu egiten dugunari, ezta? Festivalera joan dako jende gaztea ikusten dugu eta honek beste dimentsio bat ematen dugu. Askozaz lotura estuagoa daukagu gazteekin eta askoz hobeto erakusten daigu festivalean dabiltzan gazteak nola sentitzen diren, ezta? Hemen festival batean egin genuen ekitaldi bat, Edinburgoko The Fringe Festivalen egin genuen, ordura arte ez ginen gai gazte jendea erakartzen zuen ekitaldi, olako ekitaldirik egiteko hemen, rapero gazteak bildu genituen, eta de sozialen ospea asko iotzea lortu genuen, ezta? Ba, 340 sarrera saldu genituen, eta ordura arte BBC gazteekin izan zuen alako harremana sortzea lortu genuen. Eta han, ordu betean, askoz energia gehiago sortu genuen, ba, horreko bi astetan egindako edozein gauzatan, baino. Eskoziako referenduma eta gero, gazte jendeak etzaukan, bueno, etzagon oso pozik BBC-rekin, ezta? Are very politicized and are very aware, so they were eta one of our biggest critics. BBC. But by engaging with them, we did a strand on social called Front Seat Freestyle, which we gave them a platform to be able to freestyle and showcase their art. We were able to build adibidez, a relationship because they felt that we were investing in them, galdetu zira, etorri zira, galdezka ber de sozialeko kamiseta bat emango genion eszenatokira gertzeko, eta hor oso une esanguratsua izan zen, ze ordura arte jende hau, jende honek oso jarrera kritikoa zeukan BBC-rekin. Horrendik gara, haietako batzuk oso kritikoa dira BBC dela eta, baina, orain, ikusi izan ditugu esan ez. Bai, bai, hori da BBC korporazioa, baina Eskozian BBC de social daukagu, eta horret, hori beste zerbait da, desberdina da. Eta edozen kasutan beti antzekoen arteko
I'm running short of time, babesa, so I have some parts, but I'll just skip by. This is an example. This is the gentleman I mentioned earlier, was an Instagrammer. He was able to take the raw talent, which he was making Instagram, and we were able to develop him to make video. I'll show you a short video of some of the content video he makes for us. Pasatu zen pertsona hau eta guretzako edukia egiten hasi zen. Ura hau mendietako elur elurra da eta hemen gauza asko ikusten ditugu. Oso hotza dago, baino oso ondo. Eta ur hotzak halako bultzada ematen dizu, ezta? So you can start to see the way that we allow our audience, beraz, we allow our contributors nola, to talk to our audience in a very diegu, colloquial way. We allow them to use the language ba, that we use with their friends, izkera, which isn't a traditional BBC thing. This is then a shot from him on location making his television series on the back of working with us. So, as I said, Callum had never made video before. We were able to develop it through. We were able to give him the exposure, which then led to him getting commissioned. And this all plays to what we want to do. And we believe it is central to our mission as a public service broadcaster to do this sort of work. I'm going to leave you now with a little clip from some of our contributors talking about the impact that working with the social has had sarean, with it for them. Anyone in Scotland or like in the UK who are just like offering such a platform for young people to just been making stuff. The social has helped me develop my confidence for one thing. Like before, I've been doing this sort of thing for years now, but the social just boosted that to another level. I feel really supported as an artist, and there's always someone at the end of the phone if I ever have any questions or if I ever want to try something new with my poetry. It's been wonderful to have a platform where I can actually release content that I want to create and stuff that I'm passionate about. I never thought that I'd actually be able to pursue filmmaking as any more than just a hobby in my bedroom. But the fact now that I can be flying around the city and people know me as Captain Glasgow, it's really been an awesome opportunity. It's been a great way for me to be able to express myself in ways that I couldn't have before, and I wouldn't have had an audience to be able to project that. I always say really regularly iterating what you do is the key to getting better. If you can do it daily, brilliant. But having something weekly, we can look at it week in, week out and think, right, I like this part, I don't like this part, but what I did, you learn certain tricks about your own performance. If you can have your work honestly judged by people who are in the industry who've made it, who know what it takes to make it, then that's that, you know, that's worth a hell of a lot, and I think that's been the biggest thing that I've taken from it. So that's the end of the presentation. Hopefully that was useful and give you an oversight of what the social is about. The social zer den ezagutzeko aukera izan duzuela. Ez dakit, norbaite galderarek egin nahi dion orain, gero galdera erantzunen tartean zelan ez dugun edukiko gurekin. Bai. Segundo bat, Segundo bat, bai. Bai, ikusi dugula, 18 urteetik gorako gazteei zuzendutako proiektu dela, baina, bueno, badakigu, 18 urteetik berako gazte pila bat mugitzen ari diala gaur egun, natibo digitala dien neurrin. Haientzako zen olako eskaintza dago de sozialen, horrek ikusten dute bestelako plataformarik edo garatzea adingabeko gazte aktiboa hori begira. Zulpena badauka?
Yes, very true. Bai, arrazoi duzu. Orain proiektu batean lanean ari gara, eduki gehiago sortzeko gazte jendearen zako, 18 urtetik azpikoentzako. Baina arazo bat daukagu. It's more difficult to create an authentic experience delako esperientzia zientifikoa eukitzea. Hemezortzi urtez azpikoek landu nahi dituzten gaiak zein diran jakiteko. Adibidez, hizkera dagokionez, ezin dugu telebistan erakutsi BBC-n 14 urteko gazte bat biraoka, ezta? So that's why the social is eta horregatik, The Social zuzentzen zaie 18 urtetik gorakoentzat. Baina 18-tik 45 urte bitartekoei zuzentzen zaie, egia da, baina jendea sare sozialetan 13 urtetik gora hasten dira ofizialki eta modu ez ofizialean gazteago direnean. Eta orain, ari gara ikusten ze gairi buruz hitz egin dezakegu modu zinezko batean, eta nola izan dezakegu kontaktu bat gazteagoekin, badibidez jokoi buruz hitz egiten. Badaukagu eskola jendearen zako, umentzako kanal bat, CBBS, gero CBBB amabi urte bitarteko entzako, eta badago hor tartetxo bat, lantzen ari geranak, gazte jende hori sare sozialak kontsumitzen ari baita, eta something worthwhile as opposed to a lot of the negative social media that we can see. Ba, nahi dago ikusi nola lan egin egunero sare sozialetan dauden gazte hoiekin. Galdera gehiago bai, badaude? Galdetu, bueno, jakin nahiko nuke ber nola lan egiten duten Scottish Gaelikoarekin, hizkuntza gutxitutako hizkuntzara eta ingelesaren arteko kombinak eta horretan nola moldatzen diren The Social horretan. Yes, we work with Gaelic language in two separate ways. Bai, bi modutara lantzen dugu Gaelikoa. Badaukago BBC Alba proiektu bat eta Galikoko telebista eta Galikoa hitz egiten duten gazteekin ari gera lanean sare sozialetarako edukiak sortzeko, baina era berean haiek edukia gazteek edukia sortzen dute The Socialen erakusten dena, gu Facebooken gaude eta dena azpititulatuta dago, guk dena ingelesez azpititulatzen dugu. Eta Callum, adibidez, leheno ikusi egun lankideak Gaeliko zitze egiten du, berak Gaelikoko edukia produzitzen du. Esango nuke gure ikusle gehienek ez dakitela edukia Gaelikoz dagola. Baina, bueno, azpitituluak daude. Badago jendea esaten diguna bida, ez nekin edukia Gaeliko zegoela, baina hola azpitituluak ikusi nituen eta horrela konturatu nintzen. Eta hori ikusita gero, jendeak zetu da, ikusiko dut hemen zer daukagu, guretzako ez da oztopo bat jendeak beste hizkuntza batzuk erabiltzea. Gainera, adibidez, Eskozian 1% poloniarra da, polonieraz egiten du, eta orduan haientzako ere edukia garatzen ari gara. Ba, eta adibidez, gazte poloniar batzu kanal bat daukat ere bai negozioi buruz hitz egiteko, eta aurkezlea edo kudeatzailea elebiduna da, berdin hitz egiten du ingelesez eta polonieraz, eta edukia azpititulatu egiten dugu.
dugu eta horrela benetako konexio bat eta esperientzia zinezko bat sortzen dugu hizkuntzei dagokienez. Beste galderarik ez badago. Vale. Aurrera egingo dugu orduan. Thank you, Anthony. Thank you. Eskerrik asko.